guztioi, Juan Mari Aburto naz, Bilboko alkatea naz, momentu honetan. Bilbotar batentzako orgullorik handiena, ilusioz hartzen dut alkatetza. Eta ilusioz eta apaitasun osoz doaz nire esker oneko lehen berbak. Eskerrak ematen dizkiot lehenik eta behin Eusko Alderdi Jeltzaleari nigan jarri duen konfidantzarengatik. Itxaso Atutxaren bitartez luzatzen diet nire maitasuna, errespetua eta esker ona gure alderdiko burukide ordezkari, hautagai eta arduradunei. Ez ditut ahaztu nahi Castañares, Robles, Gorordo, Ortuondo, Duñabeitia eta nola ez, gure alkatea Iñaki Azkuna. Izan zirelako gara eta garelako izango gara. Katea ez da eten. Eskerrik asko oro har udal batzar honetan zaudeten udalkide guztioi. Danok osatzen dugu Bilboko udal berria. Danok gara gaur ere protagonistak. Gu gara bilbotar guztiak etorkizun hobera eraman behar ditugun emakume eta gizonezkoak. Aukera berrien sasoian bizi garelarik, etengabeko hobekuntza izan behar da gu guztion topagune eta herritar guztien onerako akordioetara ailegatzeko abiapuntu. Duela hilabete batzuk aurkeztu nuen neure burua zuen aurrean hurrengo udal mandatu aldirako. Eta hiru konpromiso hartu nituen zuon aurrean alkate izatekotan. Bilbo haziaraztea enpleguan, jarduera ekonomikoan eta bilbotar guztiontzako bizi kalitatean. Zuen konfidantza daukagu eta ez dizuegu hutsik egingo. Hiru konpromiso hauek dira eta izango dira datozen urteetarako lehentasun nagusiak eta bai oraingo zein etorkizunerako erabaki giltzarriak. Denok dauzkagu eskubide berberak eta denok izan behar ditugu mundu mailan erreferenten den Bilbo hau gozatzeko aukera berbera baita ere. Gaur egungo Bilbo zoragarria izateraino behin eta berriro eraldatzen eta bizi berritzen jakin duen hiria gozatzeko aukera berbera alegia. Bere arazo eta bertute guztiekin gaur egun Bilbo dena denoi esker da. Eta etorkizunean ere izango dena denoi esker eta denon parte hartzeari esker izango da. Egongo da astia hemendik aurrera gure gobernu honen proposamenak azaltzeko eta etorkizunerako proiektuak zehazteko. Argi ditugu eta dagoeneko lanean gabiltza eurok eskuartean ditugula.